Kaixo, gaur eta Erbia eta Dordoka antzerkia egingo dugu. Ni Marko naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Ni Unaiz naiz eta antzerki honetan Erbia izango naiz. Kaixo, ni Jorge naiz eta antzerki honetan Dordoka izango naiz. Kaixo, ni Ala naiz eta antzerki honetan Txakurra izango naiz. Kaixo, ni Pula naiz eta antzerki honetan Katua izango naiz. Kaixo, ni Ira naiz eta antzerki honetan Txerria izango naiz. Kaixo, ni Konon naiz eta antzerki honetan Artua izango naiz. Kaixo, ni Daniela naiz eta antzerki honetan Etxendi izango naiz. Egun batean korrikaldi bat ospatu zen. Korrikaldia Dordoka eta Erbia egin zuen. Animali guztiak animatu zioten Erbiari. Erbia, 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 Erbia. Eta korrikaldia hasi zen. Animo Dordoka, hobe dena irabaztea. Eta Erbiak lo egin zuen Siesta txiki bat botako du. Animaliak eta Erbiak merendola egin zuten. Merendola egitera. Dordoka aurreratu zion Erbiari. Eta azkenik Dordoka irabazi zuen. Antzerki honek erakusten digu ez inoretaz burlatu behar. Eta konfiantza gehiago edukitzea txarra izan daitekeela.